1987 egin zen 50. urteurreneko erakusketa. Erakusketa horrek erakutzizkun efectivamente zer gertatu zen ez genekila. Ezala ezagunez, ikertu gabe zegoela, eta zeginen asmoarekin bapatzeko edo entzete ikertzeko zer gertatu zen. Gara hartan haukin gendun lau datu edo referentziak argunde. Gauza kuriosu zen, anedotan buduen, urteotan gertatu zen, zetanak esaten gendun alemanak, eta hori zen historiografia ofiziala. Durango alemanak bombarde dute, gernika bezala, eta bar. Eta erakusketa hartan, Berganza, kamioneru zana Durangoko kurutzean bizena, aherek ez asko konpondu dute zauzien. Ezin izan alemanak, italianok izan ziren, eta hori, hausan gendu ba. Otro, zartzarun txotxolo usinek akunde ja. Ez, nik ikusi nioa bombardioa, eta ikusi nioa zen abiek. Eta nik, gero zodotzi, abiazio nioen neban Madrilen. Eta nik ikusi nioa abiek ikusi nioa zen barrio Madrilen, zodotzan. Eta nek, zelan da, Saboia ziren italianuek. Eta dut zauden nekasurik egin zan da. Eta gero, kontratu ginen, momentu baten, Durangon iaia jakiban bakarra egize nortzu ziren eta zelan izan zen, Bergantza zan. Hainok ez duzun kasurik egin berari. Nortzu zineten 87an ibili zineten? 87an ibili ginen dat, izan ginen Mirari Erdiza, Jose Maria Iriarte, Jose Luis Lete, eta laguntza hori gendun, bueno, juntako laguntza efectivamente, eta hortik aparte laguntza tekniko hori gendun Luis Mari Alvarez. Luis Mari Alvarez gerediaga, hau zan maizue berrize, eta maizuzko eskolako zuzendarize, eta berrizenok ebien honako departamento txiki bat audiovisualena. Eta horren hor, 87an, aurkitu genuen, kasualidadez, Durangoko irudi bat zuzeuezela Filmoteka Nazionalien. Zehor, relazio baten, gerra denporako pelikulan relazio baten, ipintxe ban irudi batzuk eta baten, agertzen zen, argitaratutako liburu baten agertzen zen, Hotel Alzaga. Hotel Alzaga, hau izen bideu, Hotel Alza, Durangoko eskurudikue. Pasa un autobús, Hotel Alza, erakitxe bat deskrezio zer ikusten zen pelikulatan. Calles bombardeadas, orduan hartu autobuse, eta Filmoteka Nazionala jonitzen, eta efectivamente Durangoko parea mintxuko pelikula bat aurkitu neban, Durango bombarde ondoren Graboniko pelikula zati bat. Pelikuli ganera, zeluloi esan, eta bobinen egon zen, al revés. Eskatu gendune kopia, harina, eta zantzaten hango zuzendari, la bobina está al revés. Al hacer la copia, tener en cuenta que Ipiban no tiene. Ipiban no tiene. Al copiar el vídeo, primero de dar la vuelta a la película. Y ni Mosca haute gatu nitzuan, egizan da. Zer, hori, pelikula hori zen, oinarrize, Erdiza izan, eta beste batzun hiru testimonizioz edo, unako korto txiki bat, labur bat itxeko, antolatzen ari ginen erakusketan, hau biteko proiektatzen. Eldu zen bideue, ze neko berandu ibil ginen, urturren naben jogun, egun bi erin jau edo, eldu zen bideue, ikusik eran, efectivamente, irudizek alrebese bazen. Deitu Filmotekara eta, bueno, pues haremos otra copia, bueno, pues que necesito para mañana. Es que para mañana, bueno, si recogéis vosotros, porque si vosotros por correo os va a llegar. Pentso lehenengo, bera, que Pagoniko lehenengo abioko bileti izin zala, bialdu gendun Mirari, Madrilera, egun baten, urreko gunien Filmotekara, hartu pelikulie, enkopizie, bidamuduen, hartu barrio da bile, eta txera. Hemon Luis Mari Alvarezeri eta Jose Luis pelikulia puso zen berrizena eta gau pasea bien pelikula montatzen. Eta horrengo gunien
ja anibertsio egunien hau egin du pelikula hori montaute. Eta hori zen lehenengo egin duen pelikulie, bombardiori buruz. Honetan muduen, zelan hainiketan ebil ginen eta pelikulitza hartu zelako. Revoluzio bat ez ezan Durangon, erakusketa hori. Ipentzat antolatu duzen erakusketatik jente giren juntzan nahi ikusten. Revoluzio bat, klaro, jente askorentzat, nire guri bezan baina, euren zenitarteko izenak hartzen ziren. Leyenda bat egon zen nire aikitxe edo nire etxe, edo nire tio bat bombardeo izan, hantzen zertifikazio moduen. Laguntzen bizia izan gendu bai materialetan da hipotazioen aldertik. Eurek itxeskuien periodikoek, eta lehen aldez jentik ikusti bitinatan eta Euskadi periodiko edo Euskadi Roja, baina revoluzio bat izan. Horren ondorioz, hasi ginen, sakonago ikertzen.